Uruguaien gaude, Euskal Herria Bildu ordezkatuz. Uruguai eta Euskal Herria eskutik jundiren bi herri, urteetan, hamarkadetan. Oroitu Uruguai izan zela Jose Antonio Agirre lehendakariari berri identitatea itzuli zion herria. Uruguaien ere bai, 80. hamarkadan, 84ean, Operación Filtro deritzon operazioa antolatu zutenean Euskal Ieslari eta refusiatuak Espainiaratzeko Uruguai altxatu zela eta estradizio horien kontra protesta egin zuela. Oroitu ere bai beranduago Aieteko nazioarteko konferentzia eta gero Uruguaitik behin eta berriro jaso dugula babesa Euskal Herriko gatazka politikoaren konponbiderako bidean. Euskal Herria Bildu eta Frente Zabalaren arteko harremana urteetan doa atzera. Guretzat Frente Zabala, Frente Amplioa eredugarria da. Erakusleio aparta, praktikan erakusten diguna, progresista eta ezkertiarren artean batzen gaituen hori jartzen badugu erdigunean eta ez banatzen gaituen hori kapaz garela elkarrekin gauza handiak egiteko, elkarrekin herri hobeago bat eraikitzeko. Beharrezkoa da sektore progresista, esker sektore anitzen arteko batuketa, elkarlana. EH Bilduren helburua, EH Bilduren eredua hori bera da, sortu zen momentutik, eta iruditzen zaigu, behin eta berriro esaten dugun bezala, EH Bildu jarraitu behar duela azten, jarraitu behar duela pertsona eta sektore diferenteak elkartzen, eta beti erdigunean jartzen minimo komun denominador hori. Oroitu besterik ez dago hemen formula horrek funtzionatu duela, eta Euskal Herria Bildu dela, Euskal Herrian daukagun Fronte Zabala Uruguaiko eredua jarraituz, mundutik etorri diren hainbat alderdi eta mugimendurekin egoteko aukera izango dugu, eta bihar, jamandu horzi, Frente Amplio, MPPko ordezkariak presidentzia kargu hartuko du eta bere ekitaldira gonbidatu gaude eta bertan ordezkatuko dugu Euskal Herria Bildu.